Eta ja ez da bakarrik bere atxetik joatea edo akoso hori, baizik eta entzuten diren komentarioak. Jo, jo le petaba lan, no? O... Bete daki puta guarra, que te voy a reventar. Horre gauzak, azkenan normalan, igual... Bai, igual ikusten dugu zela, dala normalizeute dauen zerbait, entzuten duguna beti eta orduan ez jako iruditzen, jo que se, dala eraso bat, daeko golako superbarnera tute, ez da? Eta gehien bat direko zure laguna, eta orduan hartzen zuelako, ba, txistera edo lo que sea, baina sakunduatzen igual horrek dekola kontentazio oso negatibo bat, eta hala guen hain min norbaiteri. Eta gainera, gero, modo baboso, ez da? Bebai hurbiltzen dire, gugana, eta gainera hori bebai aguanteu behar da. Zubek bebai zuen kuadrian, hori bebai komentu baldo zuez, ikusten bado zuen mutil bat, ez dala paretan, esan behar dutxezu, ez dozu ikusten, eta hori esaten dozu. Ez. Hori da, mutilen aldetik, ze, klaro, igual neskari ez dozkue ingo kasurik. Claro. Igual, bere kuadriako bater, esateten badotxe, zu, pareu zaite ja, ba igual ingo dotxe kasu gehiago. Esala izen behar, esan izen beharko holan, Baina, nizki, ni igual, eta... ni igual gertatu jate, norbait eri izan, eta ez haukin hain beste konfiante, eta zatea, tu, igual te estás pasando, tío, te estás bañando. Eta, beti ez dut, txu, tu, ¿qué tienes que jugar, tienes que decir? Eta, azkenan, da, sartu zana, liskar batean... Baina ezke igual liskar horretan sartu behar gara. Sartu behar zara, eta sartu behar gara, ziur sartu behar gara, eta gero eta gehiago, ezke...